bueno, hau zera nire eskenatokia handize, eta ametik eskeniko etzu, eta ez txorra batzuk. Pertsona urdulia izan naz beti. Oso hilduria. Nervioso! Baina zer gaitxik esaten zue? Txoratuta nagoela. Nire gaixotasunak zentzumenak sorgortu edo suntxitu beharrean zorroztu inebazan. Batez be, belarrize. Dan dana entzun neukean. Lurran eta ziruan entzuten da guztize, entzun neukean! Zelan egongo nazpa txoratute. Orain, entzun eta ikusi ondo. Zelako zentzutasunez eta zelako argitasunez kontetan dotzuetan nire historie. Ezin dutzu eta saldu ideia hori noiz hartu jatan lendabiziz buru parruan. Baina behin nire buru parruan sartunda. Ezin izan neban segundu bakar bat bezpentsateari itxi. Gau eta egun ebilten buru barruan.
sekula ez ostan tratu txarrik emon. Beti ondo tratatu inostan. Nik izugarri maiten eban agurea. Ez dakit zer gaitxik egin eban. Inoiz ez ostan interesau bere dirua. Inoiz ez ostan iraindu. Ez dakit zer gaitxik egin eban. Ez dakit zer gaitxik egin eban. Uste dut. Uste dut. Uste dut. Uste dut. Bere begi jagatik izan zala! Ai. Buitre baten moduko begi zeukan! Begi zurbile! Horrelako geruza zurile ez taltzen hau zan! Begi hori, begiratzen eban bakotxien. Zainetako odola izostu egiten ustan! Ezin eban besterik pentsatu. Bakarik bere begitzen. Eta... Horrela... Apurka... Begi madarikatu horretatik... Behin betikos libretako! Agurea akatzeko ideia... Gauzak